Bueno, ba, merengea, gauza zorangarria, hor teoria ezberdina daude. Holan zentzundunena ero, hau suitzar batek asmatu zuela, hango zogile bat, izena zen merengez, ero herria, holakon bat. Meringen. Eta... Ba, bera ematen diote, berak asmatu zuela, baina, bueno, hor beste... Ni teoria politikoa, nahi gehiago gustatzen zaizte, historie pila gustatzen zait. Poloniako erregearen alabana? Hori da, botako deu. Bien bitartea mitu, hemen daukagu, 170 gramo azukre eta 170 gramo azukre. Zertarako, bat izango da, zuringoekin batera arrotzen jartzeko, jaione pasadizkian zuringoekin, eta beste, 170 gramoekin, egingo dugu, holako almibar bat. Almibarrak 125 gradu hartu behar ditu. 170 eta hemen daukat 40 erolan ura. Hau, irakiten jarriko dugu, eta hartzen dituenien 120 gradu, parkatu, botako dugu poliki, hemen arrotuta izango dugun, zuringoare. Kontatu zure historia, jaione. Ja, oin zurea da hitza. Osongi. Bueno, historia niri bezen beste gustatzen bazaizue, zabaldu belarrik ongi. Antza, hau jatorriz Alemaniarra dela esaten da, Alemaniar errezeta batetik bideratutako edo hortik, bide hortatik jozula Poloniara. Eta Polonian, hau, merzinka edo izeneko merenge hau, jatorri horrekin sortu zela, eta oso zalea zela, merenge zale sutxu zela, Maria, Levinsky atatzen zait, baina ez da Levinsky, Lesinski edolako zen. Maria, gure Maria. Ez, gure Maria etzen, frantziarra. Hau ezkondu zen Luis XV. Gero honen urrengoa izango zen, ordezkatuko zenuna Maria Antonieta. Eta honek, eta horri ere asko gustatzen zitzaion. Biei, baino berez ekarri omentzun hori, Maria Lesinski. Honek Frantziara, Poloniatik, ordun. Esan deu, Alemania, Polonia, Frantzia. Baina hala ere, zergatik, esaten da, hiru merenge mota daudela, zuk esan duzu italiarra, gero dau suitzarra. Eta frantzesa. Eta bueno, suitzarra eta frantzesa hor, bi jatorrike hor kokatzen dien hortan, bueno, eta gero italiarra dau. Alatare guztize ezin du baztertu oain gutxi sortu den beste merenge berri hau, zigor. Zein? Aquafaba. Bueno, bai. Txitxirioen urakin da iten dana? Bai, hori ja... Baina merengeak, ondo daola, eta beste aukera bada. Baina alternatiba eta baliabide ezinbestekoa. Azkenean da, txitxirioak, garbantzuak egosi, eta hortik lortzen den ura ostutzen utzi, eta azukreakin probazazu egunen batean, jarri arrotzen, eta arrotu iten da. Eta merenge, zaporia pixka nabaritzen da. Bueno, gehigarri da. Baina botatzen bai oso gehigarri bat, gozagarri bat. Baina alternatiba moduan ondo hau. Eta hori, zuringoa bezala arrotu iten da, eta goxua hemen Ainoak, Amaia Kastoren egin zen. Gauze zer da gu hemen merengen jatorrie arakatzen edo ikertzen haitugan bezala, guain dela 5 urte atzerantzinez, etorkizun baten agian Aquafaban jatorri ere atzerantzioan ez, gu guain bizigan mende eta gara jontaraino etorriko die eta esango gueui, eta zein da honen jatorrie, ez? Eta 2015 urtean, ero 10 urtean, Euskal Noiz, ez dakit noiz esan horren historia, ez dakit. Hor inguru hortan, bueno, igual, sartuko dugu Wikipedian gure aportazio esango du, bai? Jaion eta zigorre txorien... Zigorre. Txitxirio zalea zuza, zuza, etxen, astero, kiloka txitxirio jatetuna. Merenga ni betikoa. Eta aldala, italiarra. Bueno, hemen, azaldu du behin baino gehiagotan, hiru mota nola iten dian, simple o normala, eta hori gaina izaten da gero, kozinatzeko izango zen, frantzesa izango zen. Zuringoak eta azukrea. Normalean beti izaten da azukrea doblia, edo pixkat gutxixoa, zuringoan tamaina kantidadea baino. Eta hau bai komeni da, ero momentun jatea, ero normalean izaten da, gero gainerretzeko, ero kozinatzeko. Gero gongo zen suitzarra egiten dana da, jartzen da Maria bainuan ontzi bat, eta zuringoak eta azukreak, eta mugitzen ibili behar da, eta kontuz izan behar da, 60 gradu inoiz ez pasatzeko, zer bestela pasa ingo zen. Eta hori azkenean pasterizatua dago, eta hartzen duen temperatura hori gero hartu, arrotu, eta merenge hori bai balio du, kozinatzeko ere bai, inaldia labean gaieta antzekoak gero,
ero, apaintzeko eta irauten du gainean, holan ederra asko, eta gaina pasterizatu dagoenez, osasuntxoagoa, ero egun gehiago irauten ditu. Eta ero italiarra, izango zen komplikatuena ero, ez? Egin behar dalako almibar bat, almibar honek esan da bezala, bola puntu hartu behar du, 120, 125 gradu, eta gero, hau, arratuta daukagunean, hemen emeki, poliki, botatzen jungo gara, ari fin batez, eta honek gorputza pila bat hartzen du, eta hau da, meloson, agoan gehien itxasten dana, ero... Ni suitzarra oso krematxua da, suitzarrako xua da, baita. Denak, iruek. Eta akuafabare, bai, lauek. Bai, hori da. Aukera danak, Gaurko, errezeta hau, esan beharrik ez, vegetarianoentzako bai dela. Veganoentzako ez du balio, baina... Bueno, barazki jaleek jana. Bai, azken fine,